Kitxi. Zergatik hasten da hemen. Hemen ez dut ezertxo ere nahi. Patches, the hyena. Hemen bai. Kaixo. Bat. Bi. Listo. Nobentzat oroitzen dut. Berriro ere gaitza. Deja vu. Zer moduz. Hementxe ratotxo bat ordu terdia edo badut. Eta ea atzoko bosa pasatzen dudan. Ez dit joba horrek. Atzo iritsi nintzen bosera, nun 4 aldiz edo, 5, eta zakurraren putza. Ez dut pasa. Ikusiko nau, hau patazio etorri zuri ere. Ea, zortea ekartzen dituzun. Eta iristen naizen bosera eta akatzen dudan. Desexibizar. Vale, aio pelaio. Sexibizioa. Hemen. Hau ondo oroitzen baldin badut.
honetan. Linterna jauna. Benetan. Jesus. Egia Durangoko kontzertuk. Zer hondik igaroko da. Troleatu dit bastante horrek, Urduri xamaro nintzen, baina ondo atera zen. Zalantzarik ez geneukan. Koarekin kontu. Oain gehiago korrika egiten du. Gaurroi horrek. Lan berri eta dongo oso aste zora izan, aste honetan hain izpika lasaitzen eta sentatzen. Ja, hortaz izketan lana zer lan. Bigarren astea, ez? Men... Algara... Algara duna. Ekaitza primeran. Ala jarrai bedi. Hostigelez. Kuadrata. Gure lagunari, bat, bi, eta hiru. Joan, eta itzuli. Bigarren astea, hain ez tamaina hartzen. Lan asko kantitatez edo komplexua o... Ni pixka sufritzen ari naiz, Azkeneko aldi honetan pixka sufritzen nire kauz, edukinun hilabete terdi olako zerbait nahiko libre alderdi informatikoa uztartzeko, baina tamalez egin nahi nuen guztiaren erena edo egin nun bakarrik. Ezin izan nun askoz gehiago egin. Eta... Eta pixka gaizki sentitzen naiz orain. Pixka nahi gabe estresatuta. Eta orain kurtsoak hasi ditut, klasek ematen, eta ja ez dauka denborarik ez zer egiteko. Hau Lasto Txapel... Ongi etorri berriro ere. Mitiko Lasto Txapel. Pixa komplexioa da bai, oraindik hasi mentzen ari naiz, informazio dana. Animo. Bi astetxokin
es lo que hay. Erlaxa ezak koinoa. Ba, agian bai, neregan jartzen dudan lana da, ez? Neregan ezartzen dudan nola esaten da? Exigentzia maila edo hori da arazoa. Egin mitiko nahi zen, OBS-ekin arazoa nabil eta zuzenekoak ezin ditut egin, nahi ama. OBS está bien descansada. Eta hori, eta orain kurtsoekin gora eta bera. Eta denborarik ez. Informatik gauzak egiteko. Ez dit Twitchera konektatzen, errore ematen dit. Ikusi beharko litzateke, baina nik orain ezin dut pentsatu. Ezin dut pentsatu orain. Eta hola, galas ematen ari nintzela deika. Eta ez, ara ez informatiko bat dugu, ez diet hartu nahita. Eta deitu dute bulegora, deitu dute neri telefona, ez diet hartu. Osea, ez klasean nago, ez zita jola. Dena erretzen baldima da, zuen errua da. Zuen gauza da. Esan nahi nuen. Egon nintzen nere hori egiten duenean ez badiot jotzen, nik uste ez nahuela antzematen. Hori egiten duenean ez badiot jotzen, ni zenpana. Nere bideoa begira egon naiz eta hori egiten duenean jotzen badiot, nere gana saltatzen du. Beste aldera jun. Arkulari urrun deitzen duten hori egiten zabiltza. Ez. Baina uztaiarekin parekorik ez dut.
Solar Room famatua, hori da. Ez da dela juntxo. Ui, ama, giratu denean sustoa eman dute. Aquí non dago onta. Eman diot, ez? Uke sustako. Mesedez. Uste dut asmatu dudala, Hemen rungo zetxo guztiak onartzen ditugu. Run DMC, mejor run. Bi gehiago? Holaxe. Hori zen, estrategia. Hori zen, estrategia. Hori zen, estrategia. Egon naiz, begiraten nere errepikapenean eta garrasi egiten zuen bakoitzean jotzen nionean nere gana salto egiten zuen. Así que, etxeko lanak egin da. Azkeneko erresistentzian ikuste, ze honekigoko du... Oraindik zerbait igotzen du, baina energia ez du gehiago igotzen. Peso ekipo oraindik bai. Indarrak ere gutxi igotzen du. Destreza, ez dakit merezi duen vitalidad igotzea. Hasiera batean bai, sortea. Sorteak erresistentzia gehiago ematen du baita ere. Te vaciado, zai zer den hori. Te vaciado. Barkatu arkulariak.
Bai, gordetzen da amaieran, así que... Ba, ez dakit. Merezi du indarra gehiago igotzea, nik uste... Destreza, igual, destrezarekin arkua gehiago kentzen zuen. I keep the candles lit and serve the brave demon slayers who are trapped. Te rojo verde vaciado. Art thou done? Main thy... A ver. Nola zen, ikusteko. Hautatu behar dut, ez? Destrezarekin igotzen da, hau ez, hau erasoarekin bakarrik. Eta hau ez da, bina hau destrezarekin igotzen da, ez dakit. Edo bestela, ba, bizitza pixkat, o... Thou see then... Soul of the mind, key to life's ether. Soul of the lost, withdrawn from its vessel. Bizitza igotzea ere, ez dago gaizki. So the world might be mended. So the world might be mended. Bizitza desente igotzen da gainera honekin. Destreza bat hemen. Eta hemen pixkat ere bai. Hola, bizitza gehiago. Art thou done? Objetuak erosi... Ez geziak hauek garesti, kabroiak. Hello, I'm keeping... Ez hauek hemen utzi. Behar ez ditudanak hor utzi. You have a heart of gold. Don't... Eta ez dakit. Zenbat gaizki ditut? 172 desiente oraindik. Una vez purificados los restos del héroe se ofrecen al rey de la tormenta, que cubre el cielo con sus alas y acude acompañado por las bestias de la tormenta. Cubre el cielo con sus alas. A ver, gezia behar ditudan. Erosiko dizkiot. Venga, ba. Geziz beteko gera. Haupa norbait. Bai, pazientziarekin menperatu dut. Suzkoak merezi dute, ez dut uste merezi dutenik. 300 ere ez ditugu erosiko ez. Baina, eunda gutxi batzuk bai. Zenbat gezi nahi ditudan. Zenbat arerio egongo dira. Baina gezi behintzat. Uepa. Perdón. Piedra de ojos efímeros.
Zenbat gezi nahi dituzu? Bai, guztiz, ez dut, bai hori ez dut ikusi. Zenbat gezi, bai. Bueno, piedra del viejo verde. Eta segituan ba aurrera. Flecha sagrada. Zer dago? Los bichos. Ez que hemen hildako... Hildako mamu bat batzen. Hor. Bueno. Kasurik ez dugu egingo horrengoan. Eta guazen ona. Cinematika berriro ere. Mantarraiak. Noiz zer da handiagoa? Hori izango da bosa, ordu. La bossa nova. Eta horiek normalak izango dira ez. Ai... Begian. Hori zen Rey de la Tormenta. Lankiden izenak ikasita dagoeneko. Bueno. Eskerrak geziak. Eskerrak irakurtzen dudan. A tope frame ratea, Mango al dios. Naiz. Fundamento asko egiten ari. Piedra nube. Nubeak. Ostra! Eta bestearen atzetik. Karo, bizirik nagoela. Bizirik nengoen... Venga, bai. Noen asko zobe, zanotelaiko ikusiko ondo.
animazio musika falta zaizu. Digi host txu. Zer izan da hori? Honekin ez diet emango, ez da? Ambientazio kuriosa dauka joku honek. Desagertzen aldira. Ze susto eman dian honek. Bai ez, geroz eta gutxi daude. Handikotea jetxi da, Bala, hostia. Bilago askatzen ez baditu. Ui, ama, oiek. Etxe hortara junan naiteke, hor babestuta nago. Zakit. Flecha sagardos. Bueno, bastante min eman diot. Beste aldera orain. Bator.
txomin. Hor falta da bestea. Nik uste hemen ez nahuela ematen ez. Tran. Beste aldean horrelako beste bi falta dira ez? Badator. Piun. Bai. Zerrak arkuarekin dijoan, ustaiarekin. What then? Cabroiak. Retirar espada. Soberano de las tormentas. Beste bide dagoen hemendikan. Soberano asko edan ditu monstruo, bai gehiegi horregatik dago egan egiten. Makinote. Uztaia igo dudalako, Zenbat maila daukan ere uztaia, 9. mailan dago, Legolas un pakete. Probatu ezpata hori. Ez da trampa izango. Oso Warhammer Fantasy da. Probatu etxera itzuli aurretik, benetan. Kasu ingo dizut, Tipo espada grande. Hostia. Guapísimo. ¿Barkatu? ¡Hola! 10 eskuekin? Oia, ma.
Suntxitzen dit. Baina. Eskerra, etxean izan banu. Estamina dena jaten du. Eraso horrek leku hontan bakarrik balio du. Zer da, oza, rollo ez baduzu uztairik hori hartu eta monstro honi erasotzeko, monstro honi akatzeko izango da, ez? Hori da, uztairik gabe bazkazko. Bim! Elden Ringen ere badago. Boss baten kontra erabili nuen. Orduan hemen erabiltzen baldin badut, ez dijoa inora, ez? Ezpata bastarta bezala da. Oso txartu dago hori, eraso hori ezpatako badu edo non balio beharko luke zantarrak. Eta ez dago gaizki, baina nireak gehiago kentzen du. Gaur egun. Tokia. Ze ona. Eskerrik asko, esategatik. Nube pura. Soberano a las tormentas, utziko dugu. Flecha sagrada. Bueno, bazpa. Berdina konsumitzen dute, así que... Ze ordu da? Zazpiterdiak. Ordutxo bat badut oraindik. Soul of the mind, key to life's ether. Soul of the lost, withdrawn from its vessel. Ez dakit merezi du, hau igotzea. Let strength be granted, Potentzia so the atak ez badu world might be igotzen, ja. mended. So the world might be mended. Vitalidad. Gehiago irauteko. Art thou done? May thine strength help the world be mended. Eta... Hau ezin izan dut gehiago igo nahi nuen. Aplastante. Claro, es que ez bat zaizkit tokatzen, igual igo behar nuen sortea. Horrela gehiago tokatzeko. Ez dakit zer egin. Igo nahi nuke, ezpata bastarta gehiago, baina eske, karo, zenbateko laborantza egin bat dut. Mekanika bat dago harribitxi handiagoak agertzeko. Mekanika bat dago harribitxi handiagoak agertzeko. Eta... Baina zein da hori world tendency edori beltzera edo txurira pasatzea? Hori da. Edo ez, bai hori da. Eta ze world tendenzirekin da hobeto. Txuria?
Muestra el equilibrio de la zona de cada área y del personaje. Honez esan nahi du, nahiko txuri daudela kenduta Valle de la Corrupción. Gero eta mundu beltzagoak, gero eta herri hobeagoak, orduan... Ah, claro. Pues, gaizki. Ez, junbarko nuke... Tunel colmillo de piedra eta hil, hor. Edo zortea igo, da bestea. Hori da. Edo bestela bigarren runa egin, ez? Igotzeko. Ez dakit, aukera oso bajua daukat horrela dagoen txuriarekin harri hobeak tokatzeko. Aukera txarra. Herkulea... Potencia... Más almas... No, más almas... Está aquí. Etorriko gara. Zein txuria daukazu. Hau da ez, ikusten dena, ez dakit zeinen txuria den. Deduzko Palazio Boletario dagoela oso txuri, eta Valle de Corrupción dagoela nahiko belt. Baina ez dakit oso txuria edo oso beltza den hori. Ez hain txuria tunel hori. Ez. Ez dauka kolore handirik. Probatu nezake. Baina aurrekoan ere ez zidan gauza handirik eman. Dena fragmentos. Oso txuria lehen hartu izan ezpata handi hori eskuratu daiteke. Horregatik zen. Ezin nuela hartu. Zer dago irekita zonalde hori? Ni saiatu nintzena sartzen irekita dago edo. Besterik gabe. Eta hori tipo bat irakutsiz gero, harri gris puroa ematen dizu. Si, hombre. Eta harri gris puroarekin zer egiten duzu. Zure espata bastan azkeneko gehi bost hobekuntza hori lortzeko. Gehi bost da azkena. Bueno, behintzat ez da gehi 10. Arma rota y la hostia. Trozo de piedra, vamos. Trozo zen behar nuena, ez. Ustea afilatu bai horixe.
behar den bezala. Trozozen, vamos. Ez dakit zenbat ziren. Bakarrarekin? Bakarra gelditzen zitzaidan? Auskalo. Auskalo. Ez dauka denbora asko ezta ere, así que... Bazen probatzera. Trozo de piedra bi behar ditut, eta fragmento ditut asaktupak. Bi gehiago behar ditut. El prostituto. Bat lortu dugu behintzat. Ez dago beste modurik trozo lortzeko? Eta hauek trozoz gain pura eman dezakete? Edo klipatzen ari naiz. Auskalo, baita ere. Ez ez diazu erantzun. Eta jende hau ere ez du topatu Bior de los Colmillos Gemelos. O igual bai, hori igual zen zuloan nere zain zegoena, zituna bi espata. Puro eman dezakete baita ere. Bai, baina portzentaia zein da, eromena ez? Superzoroa. Superzoros. Eta uste dut daudela leku berena hauek lortzeko. Liburuxkan uste dut sierpez jartzen duela bakarrik, ez? Fragmentos. Eman. Trozo, vamos! Beste bat. Let's go! Toria gure alde. Vamos! Imposible cargar, llevas mucho peso, tu prima del pueblo. Mírame la fuerza del culea esta. Trozo. Uy. Sei dira, €1. Beste bat gelditzen zait. Maiaz digotzeko, haupa ekaitza. Zelan jokua norbait. Estrelitzia. Hará las delicias de los fans. Hello again. You have a heart of gold. Izango alda estrelitzia euskarazko joko honena irteten denean. Aurrera dijoa. €14 irtengo da. Enten.
Ui, nahaztu nahi. Ui, ama. Ostra, denek eman didate, Fragmento. Fragmento. Fragmento, Wikidot webunean jartzen du Chunk of Greystone eta Pure Greystone 0,5. Horrek esan nahi du 200-etik bat. Baina portzentai horiek dira nagoen bezala. Jessica Fletcher. Bai. Ta azkeneko bosak horrela pasa ditut. Azkeneko bosak ere. Ez daki. Eroe nola zen? Eroi zarra ikusten ez nauena begiratu dut nire... Kontatu dut ezakit hortzinen. Begiratu dut nire errepikapenetan eta animazio jakin bat egiten zuenean, kexa animazio egiten zuenean nire gana saltatzen zuen. Orduan izan da, gezi bat, animazioa itxoin. Gezi bat, animazioa egin, itxoin. Gezi bat, eta azkenan hilda. Eta gero bestea arkuarekin pasatzekoa zen, edo arkuarekin kentzen dion pilo bat, así que arkua da bere... O bueno, ni behintzat asko kentzen dion. Fragmentos... Norbait oso gaztea da jakiteko Jessica Fletcher zein den, niri asko gustatu zait. Txistea. Hori da. Se ha escrito un crimen. Fragmento. Trozo, Watson. Fragmento. Let's go. Let's go. Hello, I'm keeping... Hello. Besterik ez daukat, ez? You have a heart of gold. Full Jessica Fletcher run, guztiz. Gazteginez, Colombo zein den ezagutzeko ere. Rick. Christopher Columbus. Bueno, horietako batean hilko naiz. Espada bastarda. Let's go. Ok, poste 150 bakarrik. Eta ze gehiago. Trozo eta piedra pura behar ditut. 6 y piedra pura. All done? Then be gone.
Ingo dut zortziak arte. Laborantzatxoa. A ber, ¿qué pasa? Zortziak arte izango dire, gutxi batzuk agertzen den piedra pura hori, 200 eginda, agertu beharko litzateke, ez? Nere etxean ikusi da asko. Jessica Fletcher ha escrito un crimen, askotan ikusi da. Nola da beste bat, Colombo ere, baina ez hainbeste. Nola da... Erkulpuago, barkatu. Hori ere, askotan ikusi izan da. Antzekoa dira denak. Neri, zakit, nahiko entretenigarriak ere iruditu izan zaizkit beti, horrelakoak. Eta hori ez naizela ez, telebista zalea, baina igual, beraien etxera jun eta horrelako zerbait jartzen dute, eta, bueno, gustora gelditzen naiz hor, zakit. Batzutan ez dago zer hitz egin, eta atxegingarri egiten zaizkit horiek horrelakoak ikustea. Ez hainbeste berriagoak direnak. Berriagoak ez dut esan nahi berriak. Pues tipo, incluso TSI eta horrelakoak zen normalean ez dago logika hundirik atzean. Da una sucesión de eventos. Gauzak gertatzen dira. Harrapatzen dute ez dakit zer, ADN-a edo ez dakit zer, o ateratzen dute hausaz, aurkitzen dute zerbait, eramate dute laborategira eta laborategian esaten diete tokatzen dena, ez dago Angela Lansbury, bai. Enhance. Hawaii Boss 0 ere oso simplea da. Hawaii Boss 0. Hori zer da, daudela... Zein da... Joaten direna... Daudela uarte batean, ez? Daude uarte batean eta agertzen da txuri bat, dela normalean ez dakit, inglesa edo lako zerbait, eta juten da nahi duelako pixkat separatu mundu hortaz, eta juten da ez, uarte paradisiako hietako batera eta daude kaso pilo bat. Hori askotan ikuste dute baita ere, baita ere pixkat simplistagoa da. Bueno, ez, baditu kasu batzukola guai. Amaieran jartzen ditu azkenean beti witness guztiak eta sospetxoso guztiak dena batera, gela batean edo, eta kontatzen die kasua. Hori da Crimen en el Paraíso. Hori. Hori, bueno, ez dago gaizki. Hawaii Boss akzio pixka dauka eta tipua sexy macho pecho peludo da. Vale. Horrekin ez dut ezagutzak. Emostaxu. Crimen en el Paraíso, eta hor agertzen dira bat baino gehiago. Eta beste lan ere guraso komunera joaten zara zer erdien eta bueltan aria jarraitze duzu lasai asko. Ados ere bai. Edo Hawaii Boss 0 esan nahi duzu.
Hori, Hawaiiarena no me suena. Oye, ama, que te rompo el Hello tinglao. again. I'm keeping. Hauetan guztietan orokorrean. Bai. Barkatu. Barkatu. Ui, ama. Eta bestela, nere gurasoen etxean jartzen dutena, baiatzen ez duena da, saber y ganar. Con Jordi Hurtado. Hori jartzen dute. Ai, ama. Jordi esen jubilatu. Ez dakit. Urte hasieran horrelako zerbait ikusi nun batean esaten zuten jubilatzeko zegoela eta asteburutan emango zuela beste batek. Baina, karo, orduan gerostikan, pues, denbora pasada eta ez dakit esaten. Nahikoa da, de fragmentos, Emaidazu bat osoa. Trozo, edo nola zen. Honek ez dit, ez zer eman. Fragmento. Fragmento. Txirriporro y a ganar. Guztiz. Txirriporroak herritan aritzen dira gehienak. Entzuna daukat materia ematen dietela ikasteko. Bertan sartu baino, Hobeto NCIS Los Ángeles. Ah, CSI. ¿Ves? CSI Los Ángeles. Baina hori da komentatzen nuena, batzutan ez zaidala oso entretenigarria egiten hori ikustea. NCIS oso kutrea da. Encis. Ez da CSI? Hori ez da CSI? Encis, zer da Encis? Ipoch jefa onena da. Ez dakit zer den Encis. Encías limpias. Ostras, que encendido xente horrek, El fuego de la pasión. Vale, veño, fragmentos. CSI ez da berdina. Vale. Encis ez dakit zer den. Genesis Pa. Beste fragmento bat eta banoa. Give me something, my friend. Emostazu. Fragmento. Takurraren Ui, hortik digo naiteke, ez dut digo nahi. Benetakoa da materia ikasteko ematen... Benetakoa da... Agien nahiago zenukete, ertzainak ETB bere garaian atera zuena karkarkar. Benetako da materia ikasteko ematen dietela, sari gana ikusiona, normal, baino ergela goren izan ditzen naiz, ez dut bat ere asmatzen. Ez dakit benetakoa da, nik entzuna daukat. Saberi ganarrekoek ematen dietela, ez dakit, pues hori, liburuak edo dena delakoa eta hortik direla, hortik ateratzen dutela galdera. Sekulako totxoak omen dira, baina galderak hortik ateratzen omen dituztela. Hori entzuna daukat. Eta irakurri nuen artikulu batean, dena egun bakar batean egiten dela.
You have a Zazpi heart of egunak, gold. aste osoa, egun bakar batean egiten dela, eta igarotzen dituztela, nola da, zazpi... Osa, eramaten dituztela zazpi arropa ezberdin, eta bata bestearen atzetik egite dituztela dena grabatu. Eta gero hori. Saber y fardar. Zerdita manoa. Hori da hain zuzen. Uy, ama, txon. Hemen jarri behar nun, el anillo de su prima, edo no zen hau. Resistencia al veneno. Eta jarri dezaket, adhesion orain ez dut behar, baina jarri dezaket igual hau. Bueno, hau solo si tengo veneno, ¿no? Si no me pegan. Jotzen ez banaute. Nahiago dut. Hau eraman. Triki. Anillo de Ronin. Dia berdina dira. Ez. Antzeko marrazkia, baina ez dira berdina. Loro tuntura, zertako goratu bangoen urte eretza bere kuadrorik ez baduzu ikusi. Nora zoaz terditan DM, alkola edatera. Afaria prestatzera. Noa. Nahi zoroitzen hemengo aferak nolakoak ziren. Alkola edatera. Te moriste. Mira. Baina, horra ezin dugun. Hori bota beharko nuke, ez? Martillo Mirdan. Salto. Una Mirdan de martillo. Nondik zer? Nik uste hemendik zela. Bai, ez da, hemen lortu nuen akatzea emakume hura. Envenenado, tu prima del pueblo, envenenado. Bueno, lehenengo zingira ondatik ea ateratzeko aukera daukadan. Hemen zegoen handikote bat, ez?
Utzi pakean. Hemen bitxo pila eta, bueno. Leave me alone. Erori da bat. Lau bakarri dauzkat cura del veneno. Eta segundo lo que entendit, la virgen. Horitzupen gaitzen, Mir beste herrialde bat zela suposatzen da. Hori ingeleraz Midranhammer martillo de Mir. Pues menuda mierda. Ba, hau jarri beharko dut. Eskala ere... Hala ere... Asko kentzen dit. Soto del Real... Abixia de mena gaten induten, ez? Mena hundikote batzuk zeuden, eta hemen akatzen induten uste dut. Zer da hori? Hortziren mierdote horiek. Zer ikusi naute? Oso, kostatu zait, Eskerrak toke asko ematen dizkio da bestela. Zer da hori? El brillocino de oro. Hor badago zerbait.
Eta hor, ere bai. Nora joan. Eskubira oraingoz. Hemen zede montre dagoen. Mira, señora. Això. Prezioa jetxi aldituzu. Hey, I know you. Ni bai. Won't you buy something? My poor child is sick. He needs your help. What child? This place? It's a proper mound of rubbish. Bai ba. All the rot of the world, living or not, ends up here. I thank the stars that I still have my boy. Zein da zure aurra? Oh, loto real. Bueno, baditu. Trementina ere. Na, trementina posible dut erosi beste tipoari. Loto del real erosi beharko dugu. Mairu. Erosi daitezke. Venga, da. Finished already? Bai, neskato. I only want my dear boy to Gehiago be nahi. happy. Me empeñotea badago. ¿Qué pasa, locos? Hori apestauz. Ostra, pikutara, Hor beste horietako dago. Zorionez jada defentsa piloa daukat, eta ez diate gauza hondiriken. Nago da zure semea, loto de la viuda. Eta ni hostias ikusten hemen, Zerari da garraxi egiten. Jokoan hori fuma daitela da, Envenenado. Igual hori ari zen saiatzen ni envenenatzen. Café para muy cafeteros. Zakit oso zaila den, ulertzeko. Azkenean da... Bueno, zakit. Bueno, igual bai. Nik uste dut gauza asko ez dituela esaten, hori dela asuntoa. Ez du gehiegi hitz egiten lorearen inguruan, eta... Dute zertxo ere ikusten. Eta gehien bat hori dela, ez? Ez duela gehiegirik hitz egiten. Zeberez, mundo bat, sumido en la desgracia. Eta hiltzen den oro, bihurtzen da arima.
Ez? Dago tipo bat seiatua magia atetzeagatikan munduan, eolako zerbait? Eta hemen gaude. Igual garaia da, ez? Sendatzeko eta hori. Objetuen deskribapenetan, lo otro... Zakit. Bai, pertsonen deskribapena gero bakoitza zer egiten ari zen momentu bakoitzean, ez? El rey de su prima... Galdu egin naiz. Noruntza nindoan egon, noruntza. Non nago. Lore hori da pixkat eraztun joan bezalako. Berdin dizua pertsonen munduaren bigarren arauko jainkoaren oinordeko maila ez dakit zer dela, Gandalf etxan apuntadora ama eta horregatik aztia da. Fin. Zertarako gehiago. Kobratu beharko ditut todas estas almas, ¿no? Elden Ringen kasuan egundoko telenovela montatu zuten Gorka R.R. Martinekin. Martín Pescador. Zauz, Ja, zamarrun, ez da igoko. Pasa, loko. Hombre. Be kind. Zer ordu da? Ba, igual... Uzteko unea, iritsi da. Hau desblokeatuta gelditzen da, ez? Esan nahi dut, hau ja hemen niretzat. Ezta? Nik uste dut hemen utziko dudala. Bai. Azken pantalla gelditzen da. Let's go. Hau da gelditzen zaidan bakarra, eta igual arimak kobratzeko garaia iritsi da, ez?
A ver, señora, non dago. Hello again. I'm keeping... Piedra débil pura. Martillo Mirden. A la Mirden. Flecha sagrada, flecha pútrida. Bueno, geziak gezi. You have a heart of gold. Don't let them take it from you. Eta... esango nuke, ba... Excela ate joka, bueno, hoen digelitzen da, zeo zer baina tira bai. Alma de soldado desconocido. Alma del héroe desconocido. Zenba behar nitu, 93? Tengo el corazón putrido. Uste dut, harima hauek ez dutela ja ezertarako balio. Famoso. Héroe famoso. Tengo el corazón putrido. ¿Quién llenará de almas este primavera? Osaten un bost mila eman dit. Bakoitza 1000 ematen dizit, A ver, tú. Que me estoy pasando. Then soul Zenbat? of the mind, key to Ah, life's 30.000 ether, ja. I shall await thine return, slayer of demons. Toma. I am here for thee, and thee only. Mira. Organo gaiztoa. Entzuten dena? Soinu banda atxeit. Alma de soldado celebrado. Hau parkakuso justo azkeneko unean iritsi zera. Ostra, 2000 ematen dutela hauek. Thou seekest so, then touched. Soul of the mind, key to life's soul of the mind, key to life's ether. I shall await thine return, slayer of demons. I am here. Thou then soul of the mind, key to Eta ze demontre igo behar dut. Vitalidad gehiago. Destreza. Ese potencia de ataque ya ez da igotzen. Ah, fuerzarekin bai. Let's go. Vitalidad. Destreza. Ni Gandalf ezela, kaixotazio ze moduz. Jende asko dago hemen, Ez dakit hau igotzea merezi duen. Inteligentzia ez dugu behar. Magia eta fedea ere ez dugu behar. Zortea igual, Zortea, cuidado. Zer da te vaciado? Griparekin egon osotea, kasi eta rekuperatuta, aunque ahotsa. Bueno. Zorionez, ez duzu kantatu behar, ez da. Fuerza! Indarra beti ondo. Pixka gehiago kentzea beti
Art thou Beti done? ondo. Zenbat gehiago? Dauzkat? Zenbat ematen du honek? Ez du esaten zenbat. Celebrado, legendario, héroe legendario, alma demoníaca de plomo. Eta hori dire, akatu ditudan munstroenak, hauek posible dutela balio gauzetarako. Orduan igual horiek gordeko ditut oraindik. Eta gelditzen zedanarekin, ba... Reparamos polaines. Reparazio bixat. Hola, What's the xe. hurry? Where are you off to? Osai, motel. Have you... Hello, I'm keep. Gauzak utzi. Beharrez ditugunak. You have a heart of gold. Don't let them take it from you. Eta listo. Eta hemen utziko dut. Bastante aurreratu dut eta pantalla oso bat pasata. Terdiak justuan organista bat organizatzaile izan daitekela. Bueno. Organigramak egiten badakizki. Batek daki. Ba hori, pasatu dut azkenean 4. pantalla eta 5. bakarrik gelditzen da. Geratuko da, bestean berdina baldin bada. Hemen bosa bilatu. Eta... zonalde hontako bosa... 3. zonalde bat geldituko da, ez? Osea, 2. zonaldeaz gain, 3. ez, klaro, 3. lortzen badut, 3. bai. Ez, lehenengo bosa... Zema dira? 3 dira? Bueno. Ez du jola. Listo. Hurrengoan gehiago, ea datorren astean edo zer. Eta nik uste Demon Soulsen amaiera badatorrela. Ez zait hain zaila egiten ari. Ez dakit zera, akaso aurrekoan esan nuen bezala laborantza gehiegi egin dudan, baina egia esan niretzako joku honek laborantza pitxin bat egitea eskatzen zidan, eta laborantza hori disfrutatu dut. Ez da izan, ez dut jokoa pasatzen ez, behartzen zidan, edo behartuaz, edo ez dakit, animatua sentitu naiz, prestatuta joatera. Eta ez naiz damutzen laborantza egin izanaz. Hau pagarogu, eta bueno, pues hori, mila esker, eta amaiera badator. Asteburu on, denoi, ondo izan, eta mila esker pasatzagatik. Aiu, berdin, zaindu zaitezte.